Eibarko udaletxeak txopitea eta pakea saria eman zion igandean Eibar Kirol elkarteari. Cielito musika bandak eta Sostoa Bezbatzak klubaren 75. urteurrena ospatzeko eskainitako emanaldiak agertoki aproposena eskaini zion ekitaldiari. Udal gobernu batzarrak iaz erabaki zuen saria Eibar Kirol elkarteari ematea, bi jasoera historiko batera ospatu baiziren. Bere historian lehen aldiz, lehen mailara igo zen taldea, klubaren 75. urteurrena elitean ospatzeari bide emanez. Udaletxeak horrela, Eibarko hiritar eta erakundei eman diezaieken sari gorena jaso dutenen zerrendan klub armaginaren izena idaztea erabaki zuen. Ibartarrondako oso garrantzitsua da txopitea eta bakea premisua emotia, hori udalak emoten daben premisori garrantzitsuena da, gaur Eibar Kirol elkarteari emoten diegu, beraien urte hurrenagatik, baina baita be Eibarko jendia eta Eibarko irisan enbajadoria izatzia gaitzen. Koliseo Antzokian ospatutako ekitaldian Eibarko historia eraiki duen hainbat pertsona bildu zen. Izan ere, Alex Aranzabal presidentearekin batera, Juan Luis Mardaras eta Paco Markiegi presidente ohiak igo ziren eskenatokira saria jasotzera. Lehenengo eskerrona eta eskerrona jende askori pentsatu behar da, Eibar 75 urtetan hemen jende asko pasadala, presidenteak, direktiboak, jokalariak, afizioa, klubeko langileak eta nolabait sari hau guztiona dela, sari banatua dela eta guztion artean lortu duguna. Eta bigarrena, harrotasuna, Eibartarra izan da nik uste eta harro sentitu behar garala, azkenengo urteetan futbol taldeak lortu izan duenaz, Danok ezagutu dugu Eibar indartsu bat, enpresa askorekin, biztanle askorekin, baina, azkenengo 30 urteetan Eibarrek nolabait gainbera egin du, populazioa galdu dugu, enpresa asko itxi egin dira, beste batzuk joan, eta horrelako momentu batean agertu da Eibar futbol taldea, eta Eibar futbol taldeak lortu duena da Eibarren izen ona mundu guztian ezagutzea, bai Japonen, edo bai Inglaterran, edo bai Mexikon, Eta hori nik uste harro sentitzen garala hortaz. Aurreko urteotan, Txema Kornago eta Juan Ortega antzerki jardunaldien antolatzaileek, Iñaki Bolinaga Arrateko presidenteak, 11 erakundeak, Ander Romarate gerilari paralimpikoak, Roberto Etxebarria diseinatzaileak eta Asier Cuevas atletak jaso dute Jorge Oteizak Daniel Txopitea pintore ibartarrari eskainitako Txopitea eta pakea obraren erreplika.